Gogoan deukazak aurrestiko orduko pelotariak zeintzuk izan ziren? Eibarren jokatu ebenak? Ego itxua zapa, nik horretan ezautik zak, gero horrek neu ikusten gute zua zen frontora. Joder, horren aurrin gute zuen, esamina bate pasati zuen, Hostia, etxen doan hau besti, tanto pilo batunak, hiru delo txarrak eta az esan. Txo baina, joder, ida, ez az. Kritiko horra zine, baina lagun honek, zine, huilan ezak, iruan ezak, da gero, agoitiz, amengo taberni eukiban hainbeste urtien, korta, gero Venezuela guntzanak euraiken laguna hundiz eta korta, eta ja figura hundiz korta bitarte. Korta bitarte izen zan beran zazoien, gaiaztek iongo zanganetik, baina urrengo bera, da hor jeseiro zine, da huila lehengue, eta korta bitarte, eikiben pareja bat, onenetariko, Osa, ipini bizak esan, bi, ez bat eta part koju, ez, bi neiko onak, onenetariko ipini bizin, horre egide bazteko, osa, horre maila handik izan zin, besti bertari, baina horre bizok, onenetariko. Da nik horrek zarrak esatu dutaz, da hori, da agoitizeaz, da, hemen taberni eukelez, agoitizeaz, da, gupetitzen, kontuk eta esaten da, klaro, ikusten honikak gizona, endo ekiloko, onago ze gizona, da, gura ekin esate bat, zueko nolan ikustu zue, agoitize baino harina, aurreko hormatik, atzeko hormana, inoiko zeban ekin. Hor, potentzi itzela horrek. Da, karo baina, zuke mutikotan ikustu zen duen, horra gultza zelan pelotak aia. Baina, berrote marrute harina, txispia dut jota, haringe barretze zela izan. Itzatzuk abitzen burun.